hauxe da Eskafandra bilduma feministaren bigarren liburua, Virginie Despentesen King-Kong teoria. Virginie Despentes pentsalari eta feminista punk frantziarra da, eta liburu honetan jasotzen du bere pentsamendua hainbat gairen inguruan, feminitatearen gaian, maskulinitatearen gaian, pornografiaren gaian, bortxaketaren gaian, prostituzioaren gaian, amatatasunaren gaian, eta abiatzen da berak bizi izandako horretatik eta horri nolabait berari bere gorputzean, bere bizitzan denborak aurrera ze gogoeta eta ze bizitza pentsamendu sortu dion, eta hortik abiatuta osatzen du saiakera lehen pertsonan idatzia, bortitza, brutala, zuzenekoa, oso erradikala ezta. Eta azken finean, gai guzti hauetan nolabait egiten duna da oso zintzoki eta oso sakonki begiratu, eta irakurleari nolabait une oro, kasik lerro bakoitzeko ari da interpelatzen, deseraikitzen edo esaten zu zertzara, edo zergatik pentsatzen duzu hau. Eta zentzu horretan nolabait gure gizarteko pentsamendu heteropatriarkala deseraikitzen du, baina areago baita ere feminismoak bere baitan askotan ustez liberatzaile eta aurrerako diren pentsamenduak eta oso zabalduak daudenak, eta denok konpartitu ditzazkigun askoren pentsamendu horien barrenera sartzen da, eta nolabait hortik ere galderak egiten dizkigu, ez ote da gure pentsamendua pentsatze genuen, baina desiente motzagoa, lotuagoa, eta azkenean gizarteak emakumeei osatzen dizkigun neurritasuna eta ereduaren